egitarauari errepaso txiki bat egin da, lehen eguneko izlarien artean izango dugu adibidez, Ana Gabriel, kataluniarra, hango kooperatibismo lurraldetuaz eta Ateneo kooperatiboan sareaz hitz egiteko, izango dugu baita ere Eusko Jaurlaritzako gizarte berrikuntzako idazkari nagusia, Jon Muñoa, herri egitaritzatik, herrigintza kooperatiboa sustatzeko dauden aukerez hitz egiteko, eta horiekin batera, esan dudan bezala, pentsamendua jorratzeko Eneko Itzetxe-Zaharreta egon litzateke, edo lankidetza publiko komunitario horri buruz, ze erronka dauden komentatzeko Ariane Kareagardea UESItik. Mahai inguruan, arratsaldeko mahai inguruan, gehiago helduko zaio aipatu diren koratilo administratibo legal horiei eta politikoei ere bai, eta horretarako izango dugu Aitor Bengoetxea, UEUko lehendakaria eta EHUko ikertzaile eta irakaslea, marko juridiko legalaz hitz egiteko, eta gero izango dugu Ainhoa Intxaurraunieta Udalbiltzako idazkaria eta kide Aholkularitzako Xabier Parinaga Menteria, biak ere eskarmentu handikoak halako lankidetza proiektuetan. Eta bigarren egunean berriz, protagonismoa emango diegu kooperatibismoan dabiltzan hori. Alde batetik, Olatuko Peko Peñartik Jasogi egongo da herri kooperatiben ideia politikoa mamitzen, eta gero solasaldi batzuk antolatu ditugu arlo desberdinetan dauden kooperatibetako kideen artean. Zaintzari buruzkoak, elikadurari buruzkoak, lurralde garapenari buruzkoak, izango dira esperientziak eta saiatu gara bi arlo bakoitzeko bi ekartzen, elkarrekin partekari izaten helburuak, erronkak eta guzti hori. Eta bukatzeko aurtengo apustua izango da esperientzia truke azoka deitu diogun hori. Jardunaldiari helburu potoloetakoa jarri diogu kooperatibismoan edo ildo honetako kooperatibismoan dabiltzan kide desberdinak elkartzea eta elkartzeko azoka moduko zerbait planteatu dugu, non kooperatibek beraien proiektua aurkeztu ahal izango duten eta beste kideekin hitz egin, esperientziak trukatu eta guzti hori. Eta ez bakarrik kooperatibetako kideek, baizik eta herritarrek ere ikusi ahal izango dituzte eredu guzti horiek. Helburua badelako, nunbait ernamuina piztu badaiteke herrian, lurraldean, inguruan nabaritzen duten hutsune edo behar bati erantzuteko, eredu bateria bat aurkeztea. Horregatik, esperientzia truke azoka hau, matrikulatuta ezagun jendearentzat ere irekia egongo da. Hori, bigarren egunean, ekainaren 20an, ordu batetik, ordu 2 eta 4 bitarte. Eta bukatuko dut, gonbidapena luzatuz, ekonomia sozial eraldatzailearen ikuspegiarekin jarduten duten kooperatibetako kideei, oraindik badaudelako lekutxo batzuk azokan, eta norbaitek bere proiektua aurkeztu nahiko badu, jakin abildua jakin.eusera idatzi dezake, eta bertatik bideratuko genuke, bai lekua, bai egindarrako prozedura guztia. Hortaz, gonbidapena pentsatzeko plaza honetara, eta norberaren esperientziak bukatzeko plaza